Igandean beteko dira 2 urte, Amaia Egaña barakaldarrak bere buruaz beste egin zuenetik. Horren harira gaur gizakatea egin dute. Oraindik jendea etxegabetzen segitzen dutela salatu eta egoera horretan dauden familientzat diru laguntza handiagoak eskatzeko. Hodei Esnaola. Ia 2 urte igaro dira, David, egoerak berdin jarraitzen du? Bai, berdin. Azkenean datuak hori esaten dituzte. Familia bat desalojatuko dute hemen Barakaldon justo gaur. Nahi duguna salatu da gaur egun kaleratzeek jarraitzen dutela, kapitalak jarraitzen duela erasotzen gure eskualdea, Ezkerraldea, eta Ezkerraldea dela Bizkaiko eskualderik kaltetuena, ez? Bankuek azkenean bai, bere interesa batzuetan, jendearekin bai negoziatzen dute, baina beste batzuetan, interesik ez badau edo borroka ez baldin badau, ez du ezer egin. Horregatik guk esaten dugu jendeari bai borrokatu behar du bere etxe bizitzaren alde. Ezin dugu ja egunero, desjabetze guztiak bete edo araiun, baina hau eguneroko ogia daukagu. Nik uste dut aldatu dela mentalitatea. Nik uste dut lehen jendeak, isiltasunean geratzen zen jakiten zuenean etxetik botako zutena bankuak, baina nik uste dut orain gero eta gehiago. Eta irtenbideak dire, laguntza sozialak. Badaude, orain eta duela 2 urte ere, Amaiaren kasuaren, gertatu zinenean badaude, baina ere irtenbide horiek eta diru horiek murrizketen ari dira. Baina da kaos bat, betikoentzat, ez? Hau da, pobreentzat eta langileentzat besteok ondo gordeta daukate bizkarrak, ez? Gehienek ez dute nahi, salatzea medioen aurrean, baina guk badakigu gertatzen dena eta horrexeagatik salatu egiten dugu bankuen aurrean. Datozen hilabeteetan beste 57 etxegabetze aurrera eramatea espero da, eta datorren urterako ere aurreikuspenak ez dira onak, 154 kasuk irekita jarraitzen baitute.